izan ditu, lanpostu bilatzeko orduan izan ditu kazetaritzak Euskal Herrin da munduan garaio behar. Lanpostu bat dortu eta zan, bueno, hemen gure redazion, 10-8 izango dira bekadun izan dira gamen bertan. Hortako gehienetzako aurreneko lana eta horrein gozi izan duten bakarra bengo izan da, sartu ziren bekario, eta gero bekadun izan da gero, handi gutxira, balorazio nahiten balen manu, nola azkunde garai baten geunden, jende hartu duten geunden. Eta otzutan ibili gara jende bila ezin jendea hartuz, jendea kolokatuta zeudako, eta zeskotan gertatzen zen gure eratorri, gurean oso da funtzionatu, gurean batzutan ofizio bisikat ikasi, deitu handik bila eta pareatea, eta ez zean nagoela baino lan egiten, ez? Handela urte batzuk gertatu da hori. Gertatu zaigu guri hori, ezin osatuz batzutan baja batzuk, utxune batzuk ebetetzeko. Bueno, gara joie pasa dira eta orain ez da, bueno, ez dakit badao lanbide bat, gugo den egora ekonomiko honetan, inpasontan, lanbide bat daukan ala etorkizuna garbia ez, karrera bukatuta kolokatzu horrekin. Esaten dute unibertsitatek publizitatetan, gure lizentzia duen enuk horren beste lortzen du aurreko urtean lan ez, ez dakit, ala den. Baina, plantillak jesten ari garen une honetan, zaila dago lizentzia dutu berriek lana lortzea, baina haien esku egongo da azpiritura berriak sortzea edo eredu berria pentsatzea, eredu alternatiba pentsatzea. Bueno, lan bat izan dute, orain arte lan hori ematen ziguten, martxan zegoen proiektu batera gento zen, orain erronketako bat belaun handi berriena da, esatea bueno, gauzak elitezke egitura, betiko egitura handi estandarretatik aparte gauzatzuk elitezke. Getorriak eta gainera ere gustu bai egoten hori jo, hobeto, baina kolokatzeko orduan, Eta, ahi bali mezen galdetzen, enplegu bulego ikuspegitik zaila dago.